Arratsaldeon eta ongi etorriak guztiak, bertaratu zaretenak eta etxetik jarraitzen gaituzuenak Donostia Sustainability Forumaren saio honetara. Donostia Foroa, jasangarritasunaren erronka handien gaineko eztabaida eta informazioa eskaintzen duen plataforma irekia da. UPV-EHUren udaikastaroek, 2 hamarkadatik gora daramagu iraunkortasunaren eta bereziki klima aldaketaren difusioan lan egiten diziplinarteko ikuspegi batetik. Aurten beste urrats bat egin dugu eta Euskal Erakundeen babesarekin plataforma espezifiko bat sortu ahal izan dugu non zientzialariak, eragile publiko eta pribatuak eta erakundeak gonbidatu ditugun gure iraunkortasun foroan parte hartzera. Gaurko saioan, Uda ikastaroek eta Elujar Fundazioak elkar harturik, Arantza Aldazabalen eta Ana Galarragaren arteko elkarrizketa eskaintzen dugu. Non, Euskal Herriko isuri atlantikoaren ingurumenaren eta lehen sektorearen arteko harremana aztertuko den. Ana Galarragaren galderei erantzunez, Arantza Aldazabalek klima larrialdiaren testuinguruan lehen sektoreak duen papera aztertuko du, eta ingurumenaren kudeaketarako eskala egokia lortzeko gakoak ere izango ditu hizpide. Arantza Aldazabal Roteta, 2008tik EHUko landare biologia eta ekologia saileko irakaslea da. Ikerketari dagokionez, fisioklima CO2 deritzon ikerketa talde konsolidatuaren baitan, Larrazaren ekologia izeneko ikerketa lerroaren ikertzaile nagusi ere bada. Pirineo mendietako abeltzantza sistemari buruzko tesi egin zuen, eta handik aurrera lurzoru, landare eta animalien arteko eraginen azterketara bideratu du bere ikerketa. Azken urteetan, eskualde atlantiarreko mendiko hartzantza sistemaren iraunkortasunaren inguruko ikerketa sustatu du. Helburu argi batekin, ulertzea aldaketa globalaren eta mendi eremuetako biodibertsitatearen arteko elkarrekintza. Eremu horien iraunkortasuna bermatuko duen kudeaketa eraginkor bat diseinatzen laguntzeko. Ana Galarraga Estaranek albaitaritza eta elikagaien zientzia eta teknologia ikasi zituen, baina zientziaren divulgazioan egin du bere ibilbide profesionala. Elujarren barruan, Elujar aldizkariko erredaktorea izateaz gain, komunikabide ugaritan kolaboratzen du. Zientzia gizarteratzeko beste ekimen batzuk ere antolatzen ditu tartean, haur eta gazteei zuzendutakoak. Parte hartze saioak, sariketak, zuzeneko ekintzak, ipuiak, hitzaldiak, bere lan guztietan garrantzia berezia ematen die berdintasunari, euskarari eta elkarlanari. Eskerrik asko Biloi, gurekin egoteagatik gaur arratsaldean, eta eskerrik asko bereziki Elujarri hitzaldi honetan laguntzeagatik. Zuena da hitza. Aurrera. A ver. Ze plazerra, maskarilla kentzea. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko aurkezuenarengatik eta ona gonbidatzeagatik, zeinekin eta Arantza Aldazabalerekin gainera, nik behintzat asko ikasi dut beragandik eta espero dut zuentzako ere aberazgarria izatea gaur hemen izango dugun solasaldia. Konbidatuta zaudete edo zeinunetan galderak egitea edo ekarpenak egitera bai hemen zaudetenok eta baita streaming bidez jarraitzen ari zaretenok, uste dut hemen ikusi ahal izango ditudala txekoen galderak edo komentarioak eta horretara gonbidatzen zaituztegu. Eta espero dugu, hoxe, zer pentsatua emango dizuela Arantzak eta pentsatzen hasteko, lehenengo galdera izango litzateke, zer ulertzen dezun edo nola ikusten dezun, nola kokatuko zenuken, definituko zenuken,
iraunkortasuna edo jasangarritasuna. Danok igual ez bai deu berdin ulertzen, eta hortaz da, hau ez da? Bai, hori da. Bueno, lehenik eta behin mila esker, elkarrezketa honetara gonbidatzeagatik. Eta, Ana, ez didazu galdera errexe egin. Izan ere, egia da, iraunkortasuna, jasangarritasuna, euskeraz ere kostatzen zaigu batzuetan itzulpen egokia ematia, baina asko hitz egiten den modan da honoitako hitz bada, ez da? Eta askotan inertziaz erabiltzen duguna, ondo pentsatu gabe zertaz ari garen, ez? Eta iraunkortasuna bereziki gainera esango nuke oso definizio konplexua duen zerbait dela. Definizio berez erres bat esan daiteke. Iraunkortasuna berez da biosfera eta gizateria, bertan bizi garen gizarteak, orekan koexistitzen, koexistitzeko gaitasuna, ez da? Esatea horrela oso erresa da, baina hori nola egiten, zer da oreka hori, ez? Badakigu entzun dugu askotan ere, ez? Gaur egun behar diren baliagaiak bizi garenok mantentzeko, baina nolabait asetuko ditugunak gure beharrak, baina hurrengo belaunaldiei ere behar dituzten behar izan horiek edo asetuko dituzten behar izan horiek arriskuan jarri gabe, bai? Gauza da, hori esatea erresa da, baina benetan zer dago horren atzetik. Nik ikusten deten bezala eta irakurri dut, ze autore desberdinek eman dituzte definizio desberdinak, eta denboran zehar aldatu den kontzeptu bat da gainera. Orduan, modu erres baten esan daiteke iraunkortasunak barne ibiltzen ditula bere definizioan gutxienez 3 ardatz nagusi. Ardatz bat da ingurumena, beste ardatz bat da ekonomia, eta beste ardatz bat da gizartea, bai, ardatz soziala. Horiek gutxienez. Gero eta gehiago gehitzen ari zaizkio, esate baterako azpi ardatzak nahi baduzue, edo azpi multzoak, ez? Horrekin batera egongo litzateke kultura, politika, teknologia, bai? Eta ulertu behar da gainera ardatz guzti hauek ez direla euren artean independente, ez dira ardatz isolatu batzuk, baizik elkarrekin lotuta etengabe elkar eragiten ari diren ardatzak direla. Eta horrek egiten du oso konplexu iraunkortasuna bera ulertzea eta gero zer esanik ez aplikaziora eramatea, ezta? Eta gero gainera iraunkortasun horri eskala espazio-temporal bat esleitu behar zaio, ze bestela oso gauza abstraktoa da, ez? Orduan, ulertu behar da, iraunkortasuna aplika daitekela oso eskala desberdinetan, hitz egin dezakegu lur planetaren iraunkortasunaz, hitz egin dezakegu Europa kontinentearen iraunkortasunaz, hitz egin dezakegu udalerri baten iraunkortasunaz, ustiategi baten iraunkortasunaz, beraz, konplikatzen du baita ere, denboran eta espazioan ere eman behar zaiola nolabaiteko kontekstu bat, bai? Eta batez ere, elkarrekiko menpekotasun hori. Adibide bezala, askotan jarduera ekonomiko batek eskatzen du natur baliabideen ustiaketa bat, ez da? Beraz, ustiaketa horrek ingurumenean eragiten du, eta gainera ustiaketa mota horrek ekarriko du gizarte egitura bat, eta gizarte egitura horrek egitura edo ohitura kultural batzuk. Beraz, ekonomia, jarduera ekonomiko horren kudeaketak eragingo ditu, nahita nahi ez, zuzenki eta ez zuzenki aipatu ditudan arlo guzti horietan. Orduan, berez, iraunkortasuna hori dana kudeatzea eta guzti hori orekan mantendu beharreko egoera bada. Garbi da, bezala erresa. Bat ere erresa. Hori da, hainbeste ardatz hori guztiak egotia orekan, ez da
Bai, eta batez ere oreka zer den ere, edo oreka batzuentzat ze maila den, bestentzako... Zer izan daiteken onargarri aurrengo belaunaldi horren etorkizuna konpromesuan jarri gabe, ezta? Hori da, iraunkortasun, bai. Zertauden prest galtzeko eta Hori da. zekorire adostasun batera iristia ez arrez Bai, ze, bueno, zuek imaginatu behar duzue gainera iraunkortasuna neurtzeko eta pixka bat iraunkortasun hori, ez, helmuga bezala jartzeko, aipatu dizkizuedan ardatz hauei, pixu bat eman bertzaile. Zer da garrantzitsuago ekonomia, zer da garrantzitsuago ingurunea, gizartea, maila berean jartzen baditugu, hor, liskarrak sor daitezke edo batzuek lehentasunak ikuspegi batetik dituzte, beste batzu bestetik, orduan hori izaten da zaila, ez? Gainera, disiplina oso desberdina dira, metodologia desberdinak aplikatzea eskatzen da, orduan, elkar ulertzea ere zaila egiten da, disiplina arteko harreman honetan, ez? Eta adostea eta adostasun batetara iristea ere kosta egiten da, ez? Baina egia da gaur egungo egoerak eskatzen dula ala beharrez horrelako bai antolaketa bat, esfortzu bat eta dudarik gabe gaitasun bat multidisciplinaritate horretan erabakiak hartzeko eta kudeaketa jasangarri bat diseinatu eta burutzeko. Hori da, eztabaida ez ari izan mintzat horretarako aitzakia ez heltzeko gaiari. Hori da, bai, erresa ez da, esan bezala gauza izugarri konplexua da, baina egin beharreko zerbait eta askotan benetan ikusten bada egiteko behar hori eta borondate hori baldin badago, elkar ulertzera lehenago edo beranduago iritsiko gara. Baina egia da, danok planu berean jarrita, ez da? Esan nahi dut, horizontalki begiratuz eta bakoitza bata besteari entzunez eta ez nolabait inposatuz nirea da garrantzitsuena, ez? Baizik, ez, nireak zurearengan eragiten du, zureak nirearengan, beraz, danon kontu bada, ez? Ipatu dituzun ardatz horietan, esan dezu oso importantia dela espazio eta denbora batian kokatzia, orainari helduko diogu igual, eta disiplina horietatik guztitatik, igual ekologiaren ikuspegitik eta lehen sektoretik, hortan diarduzu, hortan zara ditua eta hori ikertzen duzu, orduan, hortik begiratuta, zer harreman da lehenengo sektorearen eta jasangarritasunaren artean? Bai, hor lehenengo sektoreak, batez ere lehenengo sektoreak kokatzen badugu gaur egun aldaketa globalaren kontestu horretan, alde batetik dauzkagu klima aldaketagatik klima larrialdi honetan aipatzen diren berotegi efektua duten gasen emisioa asko nolabait lehen sektoretik datorrela argi dago eta neurtu dira, eta beraz hor arazo bat dago, ingurune arazo bat, lehen sektorearekin lotuta dagoen, ez da? Bestetik, lehen sektorea funtsezkoa da, bai, elikagai horrek behar ditugulako, eta gero ingurune bat zaintzen duelako, lehen sektore horrek paisaia bat eragiten du kultura bat, eragiten du bizitza bat, eta ezin da nolabait deslotu aldaketa global horretatik. Zer gertatzen da, esaten duguna, bertan elikagaiak ekoizten dira, baina askotan supermerkatura goaz eta zer topatzen dugu. Kanpotik datorren elikagaia, merke dagoena, beraz, merkatu globalizatu honetan zuzenki, merkatu globalizatu honek zuzenki eragiten du lehen sektorean, ez? Eta tokiko lehen sektore horren garapenean. Beraz, lotuta dago dena. Aldaketa globala, lurralde antolaketa edo erabilera, azken finean esan dugun bezala paisaiaren eraikitzaile eta moldatzaileak dira, lehen sektoreko batez ere abeltzantzak eta hartzantzak, eta guzti hori ezin da deslotu nolabait esateko lehen sektoretik, ez da? Lehen sektorean dana dela, badaude gainera aldi berean, gertatzen ari dira, heredatutako edo tradiziotik datozen kudeaketa modu batzuk eta berriak edo azkeneko urtetan datu direnak, hemen ere.
Orduan hori ere kontuan hartu behar deza bakarrik kanpotik handatorrena, baizik eta bertan ere baditugu eredu bat baino gehiago une hauetan. Bai, eta gero, pentsatu behar duzu baita lehen sektoreak asko eragiten dula nekazaritza politika bateratuak. Eta bertatik datozen diru laguntzak, eta diru laguntza horien egiturak, eta diru laguntza horiek jasotzeko eta emateko ezartzen diren irizpideak. Orduan, hor, nahi baduzue, nien naiz aditua, honetan, baina ikusten dut nolako eragin zuzena daukan batez ere nik aztertzen ditudan abeltzantza sistematan, ez da? Eta beraz, ikusi da, diru laguntza horien arauera, baita gure abeltzain eta nekazaritara, hartzaiek hartzen dituztela bide batzuk edo besteak, beti ere aholkularitza tekniko bat jarraituta, baina askotan ikusi da behintzat diru laguntza horiek intensifikazio batetara bultzatu dutela, eta nolabait galtzen ari dela hemen bertako abeltzantza, mendiko abeltzantza ekstensibo hori, ez? Edo hori kolokan jartzen den sistema badela. Eta garrantzi gehiago ematen zaio produktibitateari, azalera asko dituenari, abelburu asko dituenari, azken finean diru laguntza gehiago jasatzen du abeltzain eredu horrek. Beraz, azkenean produktibitatea da sustatzen dena oraindik ere diru laguntza horiekin. Bai, aipatu dezu ekonomia dela justu ardatzoietako bat, eta horre zuzenean dauka baitare kliman izan dezaken eraginaren neurria, eta ez bakarrik kuantitatiboki, kualitatibokire, desberdina da, segun zen. Badaukagu bideo bat, BC3 egindakoa, ez da, komentatzen haitu geha, aproposa izan daitekela, aurriritzi edo guain arte uste ziren gauza batzuk, hauzitan jartzen ditulako eta erakusten dulako, seguru asko ikuspegia aldatzia beharrezkoa dela ulertzeko behar den moduan kontua. Aitor, badaukagu ikustia bideoa mesedez? 6 minutu irauten du. Ikertzaileen azterketen arabera, gizakiek eragindako berotegi efektuko gasen emisioen 14% abeltzaintzak eragindakoak dira. Industriaren eta garraioaren emisioak erregai fosilek eragiten dituzte. Nekazaritzak berriz, jatorri biogenikoko metano eta oxido nitroso gisa isurtzen ditu gas gehienak. Hala ere, hausnarkarien metanoa ez da ikatzak edo petrolioak sortutako CO2 gasen berdina. Erregai fosilak erretzen ditugunean, CO2 berria isurtzen dugu atmosferara. Eta honek 100 urte irauten du, lehendik pilatuta zegoenari gehituta. Metano biogenikoaren kasua desberdina da. Belarrak eta gainerako landareek atmosferako CO2 hartzen dute fotosintesiaren bidez. Animalia batek ura jan eta korrok eginez metanoa isurtzen duenean, hori ez da atmosferako metanoaren estok garbira gehitze. Izan ere, metanoak ez du luzaroan irauten atmosferan. Hamarkada bat igar ondoren, metano hori CO2 bihurtzen da berriro, fotosentian erabiltzen dena zikloa itxiz. Prozesu hori behin eta berriro errepikatzen da. Industrian eta garraioan berriz, isurpenen 100% CO2 berria ekartzen diote atmosferari. Milioika urtean zorupean egon den karbonoa alegia. Demagun atmosferako CO2-aren estoka urez betetako bainuontzi bat bezalakoa dela. Bainuontzia atmosfera da, ura CO2 atmosferikoa, iturriko zurrusta CO2 emisioak dira eta ustulekua atmosferatik CO2 kentzeko berezko gaitasuna da. Industria iraultzaren aurretik, ur zurrustaren kantitatea ustubidean zijoanaren berdina zen. Beraz, bainuontziko ur maila etzen aldatzen eta hala gertatzen zen atmosferako CO2 kontzentrazioarekin ere. Industria iraultzak oreka hori irauli egin zuen, iturria oso azkar eta bortizki irekiz. Horren ondorioz, atmosferako CO2-aren kontzentrazioa hazi eta hazi eginda lurra berotuz. Hala, CO2 atmosferan egonkortzeko, iturria itxi egin behar dugu. Horrek, zalantzarik gabe, energia berriztagarrietara azkar aldatzea eta energia gutxiago kontsumitzea eskatuko du. Lehenago aipatu dugun bezala, hausnarkarien metano biogenikoa beste kontu bat da. Izan ere, metanoa berehala bihurtzen da CO2 biogeniko.
Ustubidetik doan ur kantitatea iturritik ateratzen denaren ia berdina dela esan dezakegu beraz. Eta horrek berdin segituko du datozen urteetan, hausnarkarien kopurua handitzen ezpada. Grafiko honetan, Europako ardi eta hauntz sektorearen metano emisioen joera ikus dezakezue. Emisio horiek 3% murriztu dira urtero. Oxfordeko Unibertsitatean garatutako neurketa metodo berri bat isurpenak berotzearekin lotzeko gai da. Honek erakutsi duenez, sektore horrek ez du atmosfera gehiago berotu. Beraz, ardiek eta hauntzek Europan etorkizunean eragingo duten berotze efektua neutraliza dezakegu uneko emisioi eutsiz gero. Are gehiago, ardiek isurtzen duten metanoa urtean 1% murrizten badugu, atmosfera hozten ariko gara. Erregai fosilen kasuan ordea, emisioak erritmo berean murriztuko bagenitu ere, oraindik ere berotze handia eragingo genuke. Baina kontu honetan, dana ez da metanoa. Berotegi efektua eragiten duen hirugarren gasa oxido nitrosoa da. Atmosferan 100 urte irauten du eta tona bat oxido nitroso 275 tona CO2-ren baliokidea da. Klima aldaketari eta lurrari buruzko IPCC taldearen azken txostenaren arabera, larreekin lotutako abeltzaintzak eragiten du nekazaritzako oxido nitrosoaren guztizko emisioen erdia baino gehiago. Baina balio hori eta abeltzaintzako oxido nitrosoaren eta simaurra erabiltzearen beste balio batzuk gehiegi balioetsita daude IPCC-ren 2006ko gidalerroen emisio faktoreetan oinarritzen baitira. Gidalerro hauen azken eguneratzearen arabera, artzaintzaren oxido nitrosoaren eta mindak erabiltzearen emisio faktoreak gehienez ere aurreko aldian kalkulatu zirenaren erdia dira. Azken puntua, gaur egun jende askok eskatzen du hausnarkari hazienda desagerraraztea, berotze globalari aurre egiteko. Larreko hausnarkari hazienda biodibertsitate handiko larreetan bizi da. Baina metano kantitate handiak isurtzen ditu, eta zenbat eta belar eta zuntz gehiago eduki haien dietak, orduan eta metano gehiago sortzen dute, ekoizpenean erregai fosil gutxi behar badute ere. Hala ere, larreko abelburuak iraganean basoko belar jaleek betetzen zuten espazioa hartzen ari dira, eta haiek behar zuten belarra jaten. Biek txoko ekologiko bera hartzen dute, eta larreetako zelulosa digeritzen dute. Kenduz gero, basoko beste belarjale batzuek ordezkatuko lituzkete, eta haiek antzeko metano emisioak eragingo lituzkete, iraganean gertatzen zen bezala. Era berean, labore gehiago landatu beharko lirateke hazienda elikatzeko, larre sistemen galera konpentsatzeko. Abeltzaintza intentsiboa litzateke eta metano gutxiago sortuko luke, baina erregai fosilen erabilera eta oxido nitrosoaren emisioak gutxienez bikoiztu egingo lirateke. Ongarri gehiago erabiltzearen eta hazienda dentsitate handiagoa izatearen ondorioz. Gainera, paisaiak eraldatuko lirateke eta biodibertsitatea galdu. Metanoa murriztuz, erregai fosilen erabilera handitzea ez litzateke eraginkorra epe laburrean eta gauzak are okerrago jarriko lituzke etorkizuneko belaunaldientzat. Beraz, beste honetan egin beharko genuke aparteko ahaleginak gizakiok. Erregai fosilak erabiltzeari uztean eta nitrogeno eta CO2 aztarna gutxiago eragiten duten elikagaiak ekoiztean. Eskerrik asko, Aitor. Bueno, ikusi deu bideoa, trinko xamarra da, aitortzen deu, gai hauetaz eta ez dunak interes berezia izan, eta igual gauza asko berriak ingo zitzaizkion, horregatik eskatuko izutarantza, igual, azpimarratzeko pare bat, 3 bat gauza ez, metanoaren adibidez, hausnarkari eta batez ere igual eredu intentsiboa eta estensiboaren arteko aldiak, eta horiek klima aldaketan eta berotze globaleko gasetan daukaten eragina, hola, azpimarratuko dugu fosforitu hartuta. Bai, ez egia da, merezi du bideoa berriro ikustea, lasaiago geldituz behar duzuen momentuan, ze mezu interesgarriak ematen ditu. Nik, anak eskatuta azpimarratuko nituzken ideia nagusienak dira lehena, ezin ditugula sartu zaku berean, berotegi efektua eragiten duten gas guztiak. Gauza bada, erregai fosiletatik, ikatz petroleotik sortzen den CO2-ak, CO2 horrek ziklo bat dauka, eta
ehundaka urte iraun dezake bere horretan CO2 bezala, eta hori da metatzen juten dena atmosferan, baina bestetik badago karbono biogenikoa, ez? Edo, hau da, metanoa kasu, metanoak beste biziziklo badauka, askoz ere azkarragoa, arinagoa, 10 bat urte irauten ditu metano bezala atmosferan, gero CO2 bilakatzen da, baina CO2 hori berriz ere landareak hartzen dute fotosintesi bidez eta berriz ere zikloan sartzen da. Hori da, orduan horren eragina ezin da inundik inoa parekatu. Hori da, industriatik datorren orduan, berez abeltzaintzari, bereziki abeltzaintzari esleitzen zaion nolabait arriskua edo klima aldaketaren aurrean da hausnarkariek beren liseriketagatik igortzen duten metan hori. Beraz, ikusi da metanoa izatez ez dela arazo. Ze beti egon da eta gainera birziklatzen den karbono bada nolabait esateko. CO2 hori ez da atmosferan metatzen, baizik bueltaka dabil etengabe. Hori alde batetik, gero ere aipatu du nitroso oxidoa. Nitroso oxidoa batez ere sortzen da nekazaritza eremutan, ongarrien bidez, eta pixka bat nolabait hazkunde intentsibo bat bilatzen denean. Pentsuen eriketa eta pentsuen ekoizpenean. Beraz, noski gure edo nolabait abereek pentsu hori hartzen dute eta gero nekazaritza lurrak giza elikadurarako ere ongarritzen dire eta bar, ezta? Beraz, nitroso oxidoa daukagu, beste arazo bat dena, eta egia da, CO2 ikusi dituzue pixkat ekibalentziak, ez? Oxido nitrosoak balio ditu 275 aldiz CO2 gehiago, ez? Beraz, oxido nitrosoa da gauza bat, aldan neurrian minimizatu beharko litzatekena eta horretarako ikerketa pila ari dire egiten eta nolabaite hori kontutan hartzen da, baina lehenengo mezua ez dela berdin. Karbono guztia edo CO2 guzti hori ez dala berdin eta justu abeltzaintzari nolabait egozten zaiona metanoa dela biogenikoa eta bere alaxe edo errez birziklatzen dena. Gero hori bainu ontziaren metafora horretan ikusten da pixka bat zerk sortu duen desoreka. Ze izatez iraultza industrialen aurreko nolabait CO2aren oreka hori mantentzen zen eta baziren abereak eta herbiboroak eta hausnarkariak eta bar, hori alde batetik. Gero bestetik baita ere planteatzen duen beste ideia bat. Zer gertatuko litzateke hausnarkarien erdiak entzen baditugu, ez da? Nahi ditugu metano emisioak murriztu, beraz horretarako dagoen konponbide bakarra, abere erdiak kendu eta kentzen den abere erdi horiek betetzen duten espazioa, habitata eta ustiatzen duten ingurune hori, hasiera batetan, seguraski basorantzko dinamika baten sartuko litzateke, baina berehala sortuko lirateke hor, basa fauna, ez, basa bereak, eta basa hausnarkariak. Beraz, jarraituko litzateke metano emisioa ematen, bai? Ez gendukena da guk, nolabait, abelburu domestikoetatik jasotzen dugun haragi hori eta ekoizpen hori eta elikagai guzti horiek jasoko, ez da? Beraz, galduko genduke elikadur kate horretan guk onura bat, gizaki bezala, egoista moduan pentsatuta, baina ez genituzke murriztuko metano emisio horiek, beste herbiboro hausnarkari batzuk beteko luketelako pixka bat txoko edo ekosistema horiek. Ikusten da, ez? Hemen adibidez basua nola etortzen da bere onera uzten dianian lehen nekazaritza eta beltzantzara hartuta zeudenak eta orkatzak eta horrelakoak eta nola ugaritzen dian, hori da. Eta ez hori bakarrik, metanoaren emisio kopurua hausnarkariak hartzen duen elikaduraren baitakoa da. Zenbat eta zuntz gehiago hartu, metano gehiago emititzen da. Beraz, zurezko landarez elikatzen diren basa fauna horietan, zurezko lignina horrek are eta zuntz gehiago, metano gehiago, beraz, ikusten da, nolabait, herbiboro edo hausnarkari domestiko horiek kenduta, ganaduak kenduta, murriztuta, metanoaren emisio hori epe laburrera behar bada zer somatuko litzateke, baina epe luzera beste oreka batetara eritxiko ginakela eta txoko hori beteko litzatekela, ezta? Eta gero gainera, mantenduko genduken
abeltzantza, ze okela ekoiztu behar dugu, ez da, jendeak jan egin behar du, eta proteina iturri garrantzitsua da, intentsifikazio batetara bultzatuko genduke, ze azkenean abere gutxiago, okel kopuru gehiago nahiko genduke, edo beraz intentsifikazio horrek zesan nahi du, ongarri gehiago, oksido nitroso gehiago erabili beharra, beraz gehiago kutsatzen berotegi efektua gehiago erabiliko genituzke sistemak berak eskatzen duelako. Hori da, beraz, ustez, metano emisio hori murriztu edo pixka bat mitigatzeko asmotan planteatzea bereziki modu ekstensibo baten kudeatzen den abeltzantza, mendiko abeltzantza izan daitekena edo gure Eusko Alde Atlantiar honetan gehien eramaten den abeltzantza hori, edo sustatu beharko genduken abeltzantza hori, justu ikusten da neurri horrek kontrako eragin bat lortuko lukela. Eta hor, aipatzen du azkenean gainera, metanoa benetan ez dela desoreka hori sortzen duen berotegi efektudun gasa baizik beste erregaietatik sortutako, ezta? Orduan, lortuko bagendu daukagun abelburuekin elikadurarekin pixka bat jokatuz, gehi ongarritze sistemekin eta pixka bat ustiategi mailako kudeaketa hori hobetuko balitz pixka bat emisio hori jesteko, urte edo epeluzera lagunduko gendukela ozten, ezta? Pixka bat CO2 maila hori jesten. Beraz, justu kontrakoa lortuko genduke uste dana eginez, ezta? Hori da. Hau, okerrezpan hau, Europako ikerketa bada, eta honea ekarrita, hemen ere gauza bea, azkeneko urtetan lehen esan deguna, ez? Ordezkatzen ari dira igual onbeharrez, edo ustez bide honetikan juteko esplotazio intentsibo aldera eta bar, eta zuek hori izate ikertzen, ez da? Nola egin benetan, emaitza izan dadin hobia, taldi berian, iraunkortasunaren puzle erraldoi horretan eta inzaia dana orekan izateko, horretan laguntzeko, ez da? Lehen aipatu dizudan bezala, iraunkortasunean guk ikusten duguna da, bolo-bolo dabilen hitza dela, eta ematen du guztiak ikusten dugula argi, ez? Iraunkortasun horretara joan behar dugula, eta ekonomia zirkularra, eta pixka bat, ingurunearekin askoz ere errespetu handiagoa eskatuko duen sistema batetara, baina gero, errealitatea da, Europatik jasotzen diren diru laguntzak intentsifikaziora, produktibitatera, eta erabiltzen dute gainera, nola da, intentsifikazio jasangarria. Beraz, gauza da, oraindik ere ikusten da, erabakietan eta diru banaketan, ekoizpena, produktibitateak dela oraindik sustatzen dena benetan. Eta horrek esan nahi du, mantenduko dela horrelako nekazaritza intensibo bat ikusten dena kutsatzailea dela, biodibertsitate galera ekartzen duen sistema badela, eta aldiz ikusten dugu, abeltzantza ekstensiboak, produktibitate aldetik kaskarragoa dena, gutxio produzitzen duenak, dauzkala, eskaintzen dizkigula beste hainbat onura, paisaiaren mantenu bat, biodibertsitatearen mantenu edo emendioa, lurtzoruaren osasuna emendatzen du hainbat onura, eta ez dugu hitz egin, baina elikagaien kalitatea. Ze esaten duguna asko ekoiztu, baina zeren truke eta ze kalitatekoa, ez da? Ze gantz mota, zenbat proteina, pixka bat gure osasunarekin lotuta baita ere. Orduan askotan, kalitatea ez da adibidez kontutan hartzen, eta aldiz, guk badauzkagu datuak, eta argitalpenak badaude, demostratzen dutenak, mendizabalean larratzen diren abelburuetatik, sortzen diren esne eta gaztetatik, benetan osasuntsuagoak diren gantzez egiteako produktuak direla, edo okela, arkume baten okela, mendian belarre bidez elikatu dena, eta ez pentsuz modu intensibo batetan, ez? Aldi berian hobetuko genuke gainera, justu, osasunian egiten ari garen kalteak, ez? Bai obesitatea, aparato kardiobaskularreko arazoak, kantzak direla, eta
eta horrekin lotuta baitare dago haragi gehiegi jaten degula, berez, behar deguna baino, orduan zertarako ekoitzea hainbeste. Claro. Nora saltzeko edo nondik ekartzen da gainera jaten dugun hori guztia. Elikaduraren burujabetzaren gaia ere, hor legoke osasunarekin elkarrekintzan guztiz. Bai, eta gainera, zuk diozunez, eskatuko luke kontsumo ohiturak aldatzea. Hortarako gizarte lan ikaragarri bat egin behar da, baina azkenean kontsumo ohiturak zertxo baita aldatuta eta daukan balorea emanez bertan ekoiztutako kalitatezko produktu bati, berez guztiak izango ginake, nolabait sentituko ginake sistema horretan ekarpen bat egiteko premia horrekin, ez? Batzutan horrelako gaietan ematen du beti direla artzainak, abeltzainak, euren aldetik jarri behar dutenak, eurek minimizatu behar dituztenak, hondakinak, eurek dana euren ardura, ez guk ere zerbait egin dezakegu, sistema horre funtziona dezan, eta benetan gure nolabait elikadur sistema honetan burujabeagoak izateko, hurbileko ekonomia sustatzeko eta batez ere lehen sektorea, ez da? Baina ez da lehen sektoreak egin behar duen transformazio bat edo lehen sektorearen gan erortzen den erantzunkizun bat. Nik uste dut erantzunkizuna denon aldetik eta gure gandik hasita, seguru, eta askotan kudeatzen ditugunean mendiak, herri bat, lurralde antolaketa bat, ez dago kontsumitzailea edo herritarra mendiaz bizitzen deztena hor mai inguru baten edo diseinatzen, ez? Nolakoa izan beharko luke gure herriak, zer nahi dugun lur horrekin, zer ez da izan, nolako herria nahi dugun, nolako paisaia, ez? Eta aldiz, nik uste dut, gakoa dela, baita ere, mendiaz bizi ez den eta abeltzaina ez den herritar horri, honen nolabait erantzule ere egitea, ez? Nik ezin dut ezer egin, bai, zuk egin dezakezu, hasi zaitezke pixka bat zure kontsumo ohiturak aldatzen. Ados, hor planteatzen diten zalantza da, zenbateko indarri izan dezaken norbanako herritar kontzientziatu horrek eta arduratsu horrek, Europati datozen politika ekonomikoen aurrean hor oximoron hori leno esan dezuna intentsifikazio jasangarria, ez? Oximoron bada bere horretan, horrela ikusi da. Horren politika horretan eragiteko ze aukera daude o nola egin daiteke? Egia da, oraintxe bertan esate baterako hori, gauza esate baterako ez, aipatu dugun nekazaritza politika bateratuak. Izugarrizko menpekotasuna daukagu, gure abeltzain eta hartzaiek eta nekazariek diru laguntza horiena. Eta askotan hori Europar Komisioan eta erabakitzen dira, hartzen dira irizpide batzuk, eta irizpide horiek gaur egun arte huts egin dute. Entzungo zenuten greening eta horrelako hitzak pixka bat berdeagoa edo nahi dan nekazaritza politika bat, ez da? Hau da jasangarriagoa izango den nekazaritza politika bat. Baina gero benetan hain konplexua da ulertzera gainea banaketa hori nola egiten den, egin dezakeguna da gutxienez presio sozial bat, eta esan behar dizuet, ikerlarien eskutik behintzat ari garela egiten, ez? Eta aurten bertan sinatu dugu eta argitaratuta dago, eskari bat proposamen argiekin, lehendabizi ongi 3.000-tik gora sinatzaile gaude, eta Europa Parlamentura eraman da, eta eragingo duen dokumentu bat dela uste dugu. Baina da, esaten da bezala, nekazaritza politika bateratuaren, oraintxe bertan 2020-tik 2027-koa martxan jarriko da, osterako egiten den eskakizun bat, ez? Eta orduan, baldin badaude evidentzia zientifikoak egiten ari diren eta hartzen ari diren erabakiak ez direla benetan efizienteak nekazaritza eta abeltzaintza jasangarriago bat garatzeko,
Eta ikusita, evidentziak daudela hori demostratzen dutenak, eta konponbideak badaudela, eta zientzialaren eskutik metodologiak eta konponbide horiek plazaratu dira eta proposatu dira, nik uste dut, saiatu behar garela gutxienez, hori borrokatzen Europan, baina baita ere gure herritik, gure esparrutik, gure eskalatik, gauza horiek ere aldan neurrian praktikan jartzen, ez? Udalerriek esate baterako lurrak baldin badituzte jasotzen dute diru laguntza hori. Eta hortaz gainera ez bakarrik lur horiek eukitzeagatik, baizik badago ere landa garapenerako diru laguntza, ez da? Hor pilare desberdinetan banatzen dena eta diru horrekin zer egin dezakegu? Orduan, nik uste udalerri mailan badagoela autonomia bat, badago zer egitea, urrats batzuk eta eredu batzuk martxan jartzea, funtziona dezaketenak leku horretan, ze tokian tokiko ezaugarriak eta potentzialak desberdinak dira. Eta hortik abiatuta, nik uste eredu egokiak eta benetan balio eta funtzionatzen duten eredu batzuk erakusteko gai bagera, horrek ekarriko du pixkanaka jendea ere konsientziatzea eta behar bada merkatua ere pixka merkatu dinamika hau polikinaka aldatzen hastea, ezta? Ikusi genuen adibide bat, justu konfinamendu garaian izan ginean, erabakizutenian azokak kalean ez egitatzen mugimendu egon zan, hori posible izateko eta erakusteko, leku seguruak zirela eta supermerkatuak ez izatea aukera bakarra. Bada hor kezka bat eta hementxe galdera bat egin digute baitare. Mirene Begiriztainek, bota du, eskerrik asko Mirene. Eta esaten du, garapen iraunkorreko helburuetan nola jasotzen da nekazaritza iraunkorrago baten aldeko irizpideak? Zein dira irizpideak garapen iraunkorreko helburuetan? Zehaz-mehatz, irizpideak ez dakit Mirenek esan nahi duen sinatu den edo lan honetan zehazki. Bai, pentsatzen dut, bai, ze maiuskulatan idatzi du, orduan hortaz zaila. Bai, hola puntuz ezin dut ondo gogoratu lana zehatz-mehatz, 10 puntu dauzka, eta zehazki, ondo oroitzen dudan puntu bada, baina ez dakit zehazki Mireneri erantzungo diodan galdera horrekin, aipatzen da aldaketa bat izan behar duela helburuetan edo emaitzetan oinarrituriko diru laguntzen banaketa eta ez lurralde edo lursail bat edo helburu batzuk eukitzearen truke hau da. Daukazunagatik dirua jasotzea baino egiten duzunagatik hori aldaketa ikaragarria. Hori ikaragarria izango litzateke. Bada nire ustez pausu bat, ze oso argi dago askotan benetan momentu honetan diru laguntza horiek antolatuta dauden bezala, lur jabe batek jasotzen du diru gehien, baina erabilera ez da bere esku egoten. Beraz, lehenengo urrats garrantzitsu bada, erabili behar duen horrek jaso dezala benetan diru laguntza, ez? Zer gertatzen da? Nola egiten da horren jarraipena? Indikatzaileak ditugu, indikatzaileak badaude eta gainera berriak sortuko dira, ez? Eta beraz, behar duguna da neurri neurgarriak diren indikatzaileak ikusteko benetan eremu horretan nolabait definitu edo ezarri dan helburu hori egindako kudeaketa horrekin eta hartu den konpromezu horrekin betetzen ari den, ez? Eta pixka bat salto handiena alde horretatik izango litzateke eta nik uste dut horrek ekarriko lukela dudarik gabe beste nekazaritza ere du bat. Ikaragarria iruditzen zait hori egite baldin bada paradigma aldaketa bat, baina arte hori ez da... Bada, gauza da, eragozpen handiak daude. Eragozpen ikaragarriak daude, benetan hori ala izan dadin. Privilegio bezala izan duten adiru laguntza horiek, hori da. Resistentziak egongo. Hori da, eta nik ikusten detena eta esan bezala, seguru Mireneni baina asko zubeto ezautzen dula... Horrekin ja erantzuna. Ezautzen dula nekazaritza
politika bateratu hau, baina nik ikusten detena da azkenean benetan diru laguntza hori jasotzen duen lur jabeak ez badu benetan kudeatzen lur hori kudeatu beharko luken bezala, eta ez badu lur hori erabiltzen behar bezala, ari da izugarrizko engainu egiten gizarteari, eta ez hori bakarrik eragozten benetan lurraz bizi nahi duenak duintasunez bizi izatea. Gaina da traba bat, da eragozpen bat, eta itotzen ari dira benetan hortaz bizi nahi dutenak. Bai. Galdetu diot, barkatu miren maiuskulagatik, baina minuskula ez lortu jartzia, eta esango du oiuka erantzun dit, eta galdetu diotia, baietz erantzuntzat. Pozten naiz. Eskerrik asko. Bai, aldaketa handi izango litzateke, eta ikusten dezu gehien bat zuen esparrua, Nafarroa eta Erkidegoan ari zarete, baina iparraldean bai, ez da? Iparraldeko batzuk bai. Pirineo Atlantarran barruan geldituko litzateke, horrezakit bada hona aukerarik erakunde maila hortan ere honen alde egin alizateko, elkarren artean ere badauzkate proiektuak, ez da? Bai, hor egia da iparraldeko errealitatea gutxi ezagutzen dut, baina eukititudan harremanak bertako hartzaiekin eta argi uzten didate beste zeharo desberdina direla, hartzai bezala ere edo eurek pixka bat beraien jarduera ulertzeko duten moduagatik ere. Han oso arrunta da erabakitze organutan hartzaia bere egotea, ez da? Eta nolabait ahalduntze hori iparralden badago hartzaiaren aldetik, ez? Diru laguntzen kontuan, egia esan ez dakit oso ongi nola den, Frantzian, baina pentsatzen dut orokorrean hemengo arazo antzekoak direla, esan nahi dute banaketa hori. Egia da, nik uste lurraldeak kudeatzearen aldera, benetan, lur jabeak diren, edo nik uste lur sail gehiago direla nekazariak berak dituztenak, beraz, kasu horretan jabea eta erabiltzailea berdina bada, errexo da, ezta? Eta batez ere eurak pixka bat beraien elikagaiak merkaturatzeko errestasun gehiago dituzte, beste mundu bada, ezta? Baina berez Europatik datorren diru honen banaketa, egia esan, pentsatzen dut oinarrian jarraitzen dela pixka bat ekoizpenari begira edo produktibitateari begira. Eta ze prozedura, ze aurrikuspen dauzkazue, prozedura ikuspegitik eta luzatu daiteken eta denboran bazuek egindako eskaera horrek noiz eukidezaken erantzun bat edo... Urteak, esan nahi dut, oraintxe bertan, badakit, iaia, nekazaritza politika bateratu honek dauzka ustez 6 urteko epeetan, ez da? Orduan, epe bat hasten den momentuan urrengo eperako diseinua hasten da, ez da? Oaintxe bertan sartu gara, okerrez manago, 2020-2027, 14 zen aurrekoa, 2027, eta ja ikusten da hor, sartu diren nolabait moldaketa edo sartu diren aldaketak pixka bat jasangarritasun bide horretan, labur geratu direla, eta berriz ere nolabait inefizienteak izateko bide horretan. Orduan, orain hasi da nolabaite borroka edo presioa, horren osteko nekazaritza politika bateratu baten diseinurako. Ja, hori jakin da igual importantia izango litzateke lehen aipatu dezun presio egite kontsumitzailea berak izateko eragile aktibo, hau gizarteratzeko eta pedagogia egiteko momentuare izan daiteke, ez da egiten dana, baina gehiago, seguru zuek eta egiten dezuela, baina... Hori askotan, esan, hori gaiak gizarteratzea kosta egiten da, kosta egiten da, eta holako esan, ikastaro hauek adibidez, marko zoragarria dira, plaza zoragarria horretarako, eta asko eskertzen da, baina jardunaldiak, mai inguruak, adibidez udazkenean ueun eskutik ere naturzintzien topaketak egingo ditugu, orduan, eta gaiak aterako dira, gai hauek, ze azken finean kezkatzen gaituzten gaiak dira, eta jorratu beharrekoak, eta nik uste pixkanaka kontzientzia hori sortuko dugula, eta benetan, gutxienez saiatuko garela
orain baino pixkat gauzak hobeto egiten, ez? Bai, zenik, bueno, ez dakit, igualera bat oker naho, baina badaukat impresioa, badaola, jende bat behintzat, talde batzuk eta kezkatuta daudena, lehen aipatu dudan adibidea garbila da, baina ez dakit, konplexutasun guztian eta aipatu ditugun ardatzoie guztiak ere kontuan hartzen duten, eta horrela dimentsio horrekin, are eta garrantzitsuagoa bihurtzen da norberak eukidezaken jarrera. Hori da, bai. Honekiko, ez da? Bai. Azkenean, baita klimara goazela, eta ekonomia, eta politika, eta gero, guzti horiek ere bat hartuta, eta bai. zure paisaia, eta zure kultura ere hor daudela, orduan. Bai, pixka bat ere, nik uste gakoa dela benetan aldaketa hori emateko borondate bat egotea. Borondate bat, baita ere klabe kolektiboan pentsatuko duena, eta nire ustez borondate hori topa daiteke udalerri mailan zenbait udaletan, nahikoa da, pixka bat, horren alde egingo duen pertsona talde bat elkartzea, eta pertsona talde horretatik muina izanik nolabait egokilena litzateke sortzea talde multidisziplinar bat, esan nahi dut, jakintzarlo desberdineko aholkulariekin, bertako ekoizleekin, bertako kontsumitzaileekin eta lehen sektorearekin ere zerikusik ez duten hirugarren sektore, baina lehen sektoreaz nolabait lotura daukaten lurralde horiek. Ez gainera normalean izaten dira, eta burura etortzen zait adibidez Baztan bezalako udalerri bat, ez da? Izaten dira deklaratuta daude balore natural eta kultural handiko paisaiak. Orduan, hor badago kontzientzi bat, badago muin bat eta badago borondate bat, hor, pixka bat, tokian, tokiko potentzial horrekin eta dituzten baliabideekin, pixkat iraunkortasun bide horretan jartzeko, ez? Eta hor, pixka falta dena da egitura bat koordinatuta, aholkularitza emateaz gain, bereziki egoera desberdinen aurrean, eszenatoki desberdinak simulatzeko gaitasuna emango duten metodologiak, eta hori guk ikerlariek eskain dezakegu, baina bertakoak sinistu behar dute benetan horrek funtzionatuko dula eta kudeaketa hobe bat egin ahalko dela. Eta baina gaina erabaki ez dituzte, ez dugu guk ikusten dut hor gure rola aholkulari. Alde batetik tresna metodologikoak jarri, pixka bat aurrikusi aldi izateko zer gertatuko litzateken erabakia hartuta edo beste erabakia hartuta, baina erabakia herritarrek hartu beharko lukete. Hor adierazleak izan behar dute oso garbilak, ez da? Hori da. Eta ulergarria gainea ikusteko benetan. Hori da. Eta gero behar da eremua, lekua bera oso ondo ezagutzen duen jendeak. Potentziala da, azkenean esaten duguna, tokian tokiko partikularitateak, ezaugarriak, potentziala, jendearen izaera, horre danak, ezin duguna da, esan, hauxe da, egin behar duzuen kudeaketa eredua, eta leku guztitan funtzionatuko du. Ez da pentsatu ere. Hori garbi da, ikusten. Hori da, orduan. Ez hontan da ez ezertan. Hori da, orduan, borondate hori, eta esan bezala pentsamolde kolektiboa, ez da gauza bat ni bakarrik nagotan, nik bakarrik hau ezin dut, baizik da maila kolektiboan hartzen den erabaki bat. Hain justu beste galdera badaukagu, hori, interes eta sektore desberdinak eta basogintzari buruz galdetzen du, erabaldotuta da ona, ez da? Bai. Eta Mikel Etxeberria Okarizek orduan galdetzen du, garapen iraunkorreko helburuetan basoa kontserbatzea ere sartzen da? Nola uztarte daiteke basogintza eta nekazaritza? Gure herrian balda referenterik biak uztartzen dituenik? Uztartu daiteke lurralde antolaketa bat baldin badago, eta lurralde antolaketa horretan, azterketa bat egiten bada, antolatu dugun lurralde horretan bizi diren biztanlegoaren behar eta nolabait behar izan guztiak asetzeote dituen, ez? Orduan, nekazaritza eta basogintza uztargarriak direla, noski, ze kopurutan bakoitza? Baso motaren arauera, lurraldearen arauera, herrialde horrek edo udalerri horrek dauzkan baliabideen
arabera, hau da, lekuan edo tokian tokiko azterketa eginez ikusi beharko litzateke nola uztartu hori, ez? Baina Eta ze baso dan. Eta ze baso den. Hori, Azkenean, esan bezala, baso eredu asko dauzkagu, baso ustiak eta intentsiboa ikusi da kaltegarria dela, nekazaritza intentsiboa bezala. Horrek esan nahi du baso ustiak eta intentsibo guztiak desagertu behar dula? Behar bada, ez, behar bada zerbait behar dugu, baina ze kopurutan, non daude mugak, ze, orduan, zindana da, esan, Euskal Herri osorako hainbat eguneko izango da baso mota hau, beste hainbat ez dakiz, ez da, ze aukera ematen digu gure lurraldeak, ez? Orduan, azterketa nolabait global hori, nik uste egiteko eskala errexena udal maila edo udalerri maila izan daitekela, bai? Nik ez dut imaginatzen, igual, ez dakit, herrialde bezala, edo Euskal Herri osorako, edo nola, nik uste nolabait espazio, hau da, detailetik hasita ez da, eskala espazial txiki eta pixkat autonomikoa izan daiteken, hau da, bere aurrekontuak manejatu eta bere realitatea. Erabakimena daukan... Hori da, erabakimena duen alik eta hori da, pixkat maila horretatik abiatuta, gero igual, geografikoki eskala goragoko eskaletara, ez? Azkenean, guk askotan esaten dugu, zoom efektua, ez? Guk, landaredik mapa bat iten degunean, larreak marrazten ditugu. Eta bataz besteko dibertsitatea larre hauena, esaten duzu, gutxi gora bera, ematen duzu bataz besteko bat. Baina, bazoaz geisten, eta askoz dibertsitate gehiago ateratzen zaizu, zergatik, eskala txiki horretan askoz joku gehiago daukazu, uste baino heterogeneitate espazial gehiago, uste, orduan, eskala txiki hori, da benetan interesgarriena eta joku gehien eman dezakena. Gero hortik gora, orokortasun gehiagotara jo zaitezke eta beste eskala batetara pasatzen zara behar bada beste metodologiekin eta beste muga batzuekin, ez? Baina nire ustez eskala txiki hori horretatik abiatu beharko ginake, abiapuntu bezala eta funtzionamentu edo kudeaketa eredugarri errealak egin daitezkela erakutsiz. Hortarako udalak ere ahaldundu inberko. Ahaldundu. Zezan deun erabakimena, neurri bateraino. Eta baso gintzen, bai ez da? Bai. Handia. Hori da. Orduan, ez daukat, ezautzen ditut eta batzuetan irratiz eta hola, nik badakit orduinan oso gauza politak egin dituztela, esan nahi dut plan estrategiko bat, eta pixkat herri bezala antolatu hitz egin diseinatu eta martxan jarri, ez? Ikastolako edo herri eskolako jantokian bertako ekoizleen elikagaiak eraman, eta orduan, orduinak egin behar zuena, eta ikusi du, eta lanpostuak sortu ditu, eta orduan, olako ereduak badaude. Ez ditut zehatz-mehatz ezagutzen nola bait, ez dakit esate baterako nekazaritza eta basogintza nola uztartu diren, baina nik uste hasteko, eta nonbaitetik hasi beharko gara, errexo dela, olako kudeaketa jasangarri baterako bidea irekitzea eskala txiki horretan. Denbora aizaigu jau bukatzen, eta zuek ere nahiko dezu segurazko zerbait esan. Streamingekoak esan badute, ez? Jon, han mikrofonua. Bai, zeharka ukitu duzu edo nekazaritza intentsiboaren beste adar bat bada non ekoizten den eta non kontsumitzen den, ez? Eta horrek ere ze impactu duen CO2 emisioetan, batez ere energi fosilena, ez? Hau da, Txilen egindako sagar bat edo Hegoafrikako naranja bat edo Australiako ardi haragia. Hemengo edozein supermerkatutan topatu daitekena eta intentsiboa ez derrigor, baino joera gehiago hurbileko nekazaritza batera, ez? Eta gainera eredu horiek ere, gero dakarten plastikoen kontsumoa, bestelako kalte batzuk ere. Horren inguruan zertzela da txoren bat, eta azkeneko kontu honekin ari zinetela ereduak ezpairik gabe tokian tokikotasun hori eta kontsumo taldeak eta ari diren nolabait lan bat egiten, baina Euskal Herrian bertan herrialdeen artean sumatzen da hortan politika desberdintasunik edo benetan hain gaizki gaude eremu guztietan,
zain dute, beti adibidez Bizkaiko eukalipto famatuaren zera, ez, baso eredu hori eduki da, Gipuzkoan azken boladan pinu intsigniaren kaltearekin eta pixka bat berriz eztabaida handi xamarra dagoena, edo, Nafarroak behar bada beste baso eredu bat edo baduelako, ez? Ez dakit, bi alderdi horiekia... Eskerrik asko. Alde batetik, aipatu duzuna nekazaritza intentsiboa eta hori ez, non ekoizten den hori. Zorionez, gaur egun erabiltzen ditugun metodoak pixka bat, batez ere ustiategi edo eremu batetako jasangarritasuna lortzeko baino, berotegi efektua sortarazten duten gas hauen emisioen estimarako, metodo horiek, bizizikloaren metodoak deitzen direnak, bizizikloaren analisiak edo valorazioak, kontutan hartzen dute hori, esan nahi dut, behintzat, askotan inkestetan oinarritzen garen datuak dira, eta datu horietan galdetzen duzu elikaduraz bereziki, ez? Ze pentsu ematen duzu edo ze produktu erabiltzen duzu, ze ongarri eta osagaiak. Eta osagaiak ikusten dituzunean, jakin dezakezu nondik datorren osagai hori. Eta beraz, osagai horrek ekoizteak, ekoiztu den tokian, ekoiztu dela, kontutan hartzen da, leku hartan ere egin duen kaltea, inpaktua eta emisio hori ere sartzen da balantze osoan, bai? Orduan, esate bateko, iparralden dagoeneko pentsutako bertan azten dituzte pentsuak, ekologikoan gainera, soia ekologikoa badagoia iparralden ekoizten den lekurik, ez? Beraz, alde hortatik zenbat eta bertan sortzen den nekazaritza intentsibo edo intensifikazio hori bertako ekoizpenean oinarrituta bada, gaitz erdi, ez, alde hortatikan. Bestetik, esaten duzu herrialde desberdin arteko politika, egia esan, gure herri hontan gainera diputazioak existitzen diren egitura administratibo konplexu baino konplexuago honetan, gure inpresioa da bakoitza bere aldetik doala, erabakiak modu independente baten hartzen direla neurri batetan, badira, esate baterako Natura 2000 sarea eremuetarako eta babeslekuetarako eta hor egin behar da ahalegin bat bai ala bai elkarrekin erabakiak hartzeko, askotan bi herrialde artean banatuta geratzen direlako eremu horiek, eta beraz derrigorrezkoa, baina erabakiak hartzeko orduan, eta ez dago ohitura eta ez dago nik uste dut benetako borondatea gauzak elkarrekin erabaki, eztabaidatu eta partekatzearena. Nik borondate hori faltan botatzen dut, edo ez dut ikusten benetakoa denik. Eta askotan da, berandu jakiten ditugu gauza batzuk, erabakiak jartuta daudenean, gero ez dago elkarrulertze ona, nire ustetan, edo egoerak eskatzen duen harreman eta elkarrulertze sano hori eta benetako borondate hori nik ez dut ikusten oraingoz behintzat. Horregatik esaten dut, herrialde mailan ez dut ikusten aukeraik. Herri mailan eta berdin du ere kolore politiko desberdinekoak izatea, baina lurraldearekiko jendeak daukan maitasun hori eta sentimentu hori, eskualde batzutan emango da, eta hor emango dira baldintza egokiak, benetako borondate bat, gauzak modu desberdinan egiteko. Eta gero izan behar da jarrera ireki bat, ez? Jendeak batzutan ematen du, nahi dituela gauzak oain arte bezala eta ez, oain artekoak ez badu funtzionatu gauzak desberdin egiten hasi beharko gea, ez? Eta orduan, batzuetan, behar bada, mai gaineratu behar dira, ideia batzuk, hasiera batetan igual asko hartuko dutenak, baina igual, badakizunak beste leku batzutan funtzionatu dutela, ez? Bai, azkenen evidentziatan oinarritutako politikak egitea izango litzateke, eta borondatiaz gain maitasuna lurrarekiko eta guain momentuan norberak, gaina honula
oso egoiztagean, horretara deitziaz gain, nik uste dut, konpromesu badaukagula aurrengo belaunaldiekiko, eta hori, etika hori ere... Bai, dudik gabe. Gala- Eta dirua, hau da, eta dirua egon badago, eta Europatik badator dirua. Gauza da, zertan Zertarako erabiltzen den, eta Askotan, hori, nik, Joaquin. penaz ikusten dut adibidez, ez? Entzuten zaie askotan, beltzain eta hartzaiei mendia zikintzen nahi zaigu edo, sastrakaz betetzen, bale. Sastraka bere horretan ez da txarra. Ja, baina... Sastraka abereak erabiliz kudeatu daiteke, eta sastraka hori ireki daiteke, eta aldi berean elikadura bat ematen diozu animaliari, eta baina zer da, eta dirua erabiltzen da desbroze mekanikoak egiteko. Zuk leku bat desbrozatu, eta ez badituzu animalia bertan sartzen, 2 urtetara alperrik egin dezu, ordunik esaten dut. Eta ezin alda, desbrozatzeko diru hori, desbroze mekaniko baten gastatu ordez, ezin da hartalde bat alokatu? Eta esan nahi dut, nola baita esateko, kontserbazioari edo sastraka hori ez isteko helburua izango duen hartalde bat ezin da erraminta bezala erabili? Zergatik ez? Egiten zen bezala. Egiten zen bezala. Esan nahi dut, eta ez dirua desbroze mekanikotarako da. Benetan, esan nahi dut, hori gauza txiki horiek ezin dira aldatu. Ezin ditugu gauzak, esate baterako, ez, udan, ikuste ditut, hartzaiak itota, belarra dutela, ganadua goian, eta ezin da egon laguntzaileak, ezin da egon lanpoltsa bat, abeltzain elkarteetatik sortu daiteken, esan nahi dut, bertako jendea edo jende prestatua da ona, baina ez dukana ez hartalderik, eta ez dukana, baino gustatzen zaiona ofizio hori, eta formatuta dagona. Bide batez lanpostua sortzeia. Eta ezin da egon laguntzaile talde bat udan baserritarrari laguntzeko, belarretan ez dakit, eta lanpostuak sortze dituzu. Eta ez, desbroze mekanikotan zaizen bat 1.000 euro gastatzen. Ikusi dugu, gai oso komplexua dela, baina hori, hori da. txikitik ere az daitekela Hori da, eta zerbait pixka bat egiten. esan bezala modu irekian pentsatuta. Eta orain arte egin ez diren konponbideak maigaineratuz. Eta bertako jendiakin, eta bertako ekartuz erabakiak. Bai? Besterik? Bukatu inberde bila? Ja, pixka pasaga denborati, baina gustora hartuko dugu, beste ekarpenen bat, o komentario edo. Bukatzen ari gara, baina labur. Aipatu duzun burujabetze eredu horretan, prezioak ez aldira eragozpena handiak. Ze konsumitzaileek ikusten dugu gertukoa garestiagoa dela. Eta badakizu ez zer etorri zaidan burura, Frantzian dieselarekin gertatu dana. Hartu zituzten eredu batzuk diesela pixkanaka merkatutik entzeko, ura garestitu, eta ikeragarrizko erantzuna izan zuen, denok ezin ditugulako horrelako politikak ordaindu, ezta? Orduan, burujabetze hori lortze aldera, prezioen politikarekin kontuz ibili behar dugu, aipatzen dituen subentzioak kontutan hartuz, ezin da bapatean egin eta litzateke mundu guztiarentzako izango. Eta badaukat beste kezkatxo txiki bat, aipatzen duzuenean abeltzaintza ekstensiboa, ez duzu aipatu animaliaren errespetua bera, ezta? Animaliak sufritzen duena, Frantzian bertan, uste dute okerrezpanago 2050erako erabaki dute abeltzaintza intensibo estabulatu produkzio masibo hori eragoztea, eta ez bakarrik ez delako jasangarria, baita animaliaren beraren sufrimentu hori, ongizate hori ere kontuan hartu behar dugulako, kontsumitzaile ikuspegitik ere bai. Ze pentsatzen duzu horretaz? Bai, zalantzarik gabe. Oain gainera, askota, bada gai bat gainera kezkatzen duena, eta izatez, oain dala urte batzutatik, badago okela erostea joaten zarenean edo supermerkatuan, fijatzen bazarete, badago, ja,
da ikur edo seilu bat, ez da, pixkat, animaliaren ongizatea bermatuta daukanaren, eta badira urratsak ze bada beste gai bat kontutan hartu behar dena, eta orain Arrautzak arte, bai daukate. ahaztuta egon dena, ez da, ongizatearena. Elikaduren, elikagaien kalitatea, animaliaren ongizatea. Aipatu dizuedan iraunkortasunaren ardatz multiple horietan, gero eta gehiago sartzen ari gara, gero eta gai eta nolabait arazo eta kontzeptu gehiago daudelako kontuan hartu beharrekoak. Eta prezioarena aipatzen zenduna, bai, da, horietako bat, bestela. Bai, eta egia da prezioarena problema bat dela, baina egongo dira formulak, pixka prezio hori ez dizut esaten, ze gauza da, oso merke erosten ari garen hori, oso merke erosten ari gala, benetan, oso geizki ordaindutako lana dalako, eta benetan ez gera ordaintzen ari horrek balio duena. Beraz, ari gara oso ekonomia eredu deitoragarri bat elikatzen. Eta hortaz, kontziente garen momentuan ere, agian, alba dugu behintzat ez diogu prezioari bakarri begiratuko. Eta gero nahi gertatzen nahi zait nire herriko fruta dendan. Juten naizen aldi oro, esaten dio da lehenko gauza. Hemengo zer daukezu, ze piper daukezu, ze tomatek eta lehengo baten danak saldu ditut. Hemen esaten duzu, herriko zeak dia eta jendiak erosi iteizu. Ordu, netzat aldaketa badator jendian aldetik. Ez dakit pandemiaren eragina den edo bertakoa bertan, baina egia da, jendia kontuatzen nahi dela. Benetan iraunkorrena, jasangarriena da, bertan ekoizten den hori jatea. Gure baserritarrak aidia, gordinik berde hartzen tomateak Merkabilbaura eramateko, Merkabilbautikan etortzeko gure fruta denda berdinera. Esan nahi dut, ze zirkolo, zenek montatu du, orduan, kontuatzen nahi gana da, bide zuzena dela ekoizletik kontsumitzailera, eta jendiak nire inguruan gero eta gehiago bilatzen du hori. Eta gero eta konsienteagoa da hori, merke erosten duen hori, dala, esan bezala, onartezina diren baldintzetan hasitako elikagai bat. Beste dozein produkturekin gertatzen da bezala. Hori da. Bai, igual bueltatze geha hasierara ez, oso importantia dela gizarteratzia gai hau edanak, eta pedagogia lan hori egitea. Ikusteko zer da hon atzian, eta zenbateraino da hon lotuta gauza bat bestearekin, eta azken finean, danean eragiten deula, egiten dugun erabaki bakoitzarekin. Hori da, baina hori ez, konturatzea, nekazaritza intensiboaren arazo ez dela nekazariaren arazoa, edo abeltzaintza intensiboarena danon arazoa da, gu ere zirkulo horretan bageralako pieza klabe bat ez, eta gure jarrera hori aldatuz gero, seguraski eragina batek aldatzen badu ez, baina polikinaka danon eskutik badoa jarrera aldaketa hau, zehozer. Eta bitartian Europanea ber. Eta bitartian gora, azkenean, esan bezala, eragite eskalak desberdinak dira. Eta horrek ez du esan nahi, eskala txikian aritzeagatik goia aritu behar ez garenik. Orduan, leku guztitatik aritu behar gera, baina egia da, praktikoki, operatiboki, segurazki gure eskala txiki hori gure udalerria edo gure herria dela. Eraginkorra dela. Eta gauza kutsakor bada, esan nahi dut herri baten, gauza polit bat iten bada, funtzionatzen badu, eta bertako herritarrak pozik eta gustura badaude, horrek inguruko herrietan eragiten du. Eta behitu hau ez zer egin dute, zergatik ez, eta batzuetan posible izango da, eta bestetan ez, esaten batez ere borondate kontua delako askotan. Ondo iruditzen bali mazaizu eta ez badago behintzat hemen besterik, hemen ez dut jasotzen ez dara beste galdera edo komentari hori, metxe utziko genduke. Eskerrik asko etorri zareten hoi, etxetik jarraitu duzuen hoi, eta zuri batez ere. Zuei, mila esker zuei. Eskerrik asko.